etorri bertan berria albistegira, gaur martxoaren 8 da asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Zapaltzen gaituen sistemari sua, antolakuntza feministak gure garra leloa hartuko dute Nafarroko mugimendu feministak antolatutako mobilizazioek. Euskal emakume presoen etxeratzearen aldeko eta espetxe sistema patriarkalaren aurkako elkartaratzea Iruñan. 39 gizonek Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren noski programa hasi dute. Nafarroko ostalaritzaren historia, emakume kontatua argazkiak eta testigantzak biltzen dituen omenaldi erakusketa gaur ireki da Kondestablen. Nafarroko gobernuak Ukrainian larrialdia artatzeko zentro bat abian jarri du. Lurralde koexioak persona bakoitzeko 900 euroko diru laguntza emango du salgaien eta bidaiarien errepideko garraioko gidarientzako den hasierako lanbide gaitasun ziurtagiria ikastarorako. Nafarroko gobernuak eta topaguneak Nafarroan Euskaraldia proiektua sustatzeko lankidetza hitzarmena berritu dute. Bosquecillo kalea berrurbanizatzeko obrek 1.000.000 euroko kosto izango dute. Nafarroko artxibo garaikideak emakumen artxiboa kanpaina abiarazi du, emakumen memoriaren konserbazioa erraisteko ekimena da. Zapaltzen gaituen sistemari sua antolakuntza feminista gure garra leloa hartuko dute Nafarroako mugimendu feministak antolatutako mobilizazioek. 8 izanen da manifestazio nagusia Iruñean, elkarretaratzeak egingo dira Nafarroako hainbat herrietan. Gaur martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna da eta horren harira hainbat hitzordu egiten ari dira herriz herri azken egunotan Nafarroko toki ezberdinetan. Zapaltzen gaituen sistemari sua antolakuntza feminista gure garra leloa hartu du Nafarroko mugimendu feministak antolatutako mobilizazioak. 8 izanen da manifestazio nagusia Iruñeko Antoniutitik eta Iruñerriko auzo eta herrietatik zutabeak antolatu dituzte bertaratzeko. Arrotxapetik 7 eta 4 aterako dira, Karbonillatik. Burlatako feminista taldeak ere ordu berdinean jarri du hitzordua, Askas plazatik irtengo dira eta seminarioan Mendillorriko zutabearekin elkartuko dira. Donibane auzoan aldiz lehenago bilduko dira, 6 txirrindula martxa eginen dute. Asunzio plazatik, ordu bat beranduago elkartaratze eginen dute, Azuelo monastegiko plazan. Nafarroko Unibertsitate Publikoko talde feministak ere solasaldi eskaini zuen atzo, emakume ezgaituen hitzaldia deitu dute eta askotariko diskriminazioa landu zituzten Aspaze elkarteko kidekin batera. Arangurengo mugimendu feministak elkartaratzea antolatu du eguerdian Mutiloako plazan. Sare herritarrak aldiz emakume presoak etxerako bidean izenburupean egin zuen atzo protesta Nafarroko Parlamentuaren aintzinaldean. Desgaitasunen bat duten personen erakunden Nafarroko Zermin batzordea berriz 11 aterritan elkartaratzea egin du Gazteluko plazan. Euskal sindikatuek zaintza lanean jarriko dute foku nagusia bultza zaintzalen lan baldintzei lelopean elkartaratzea eginen du LAB sindikatuak PSN alderdiaren egoitzaren aurrean zaintzen negoziori ez esateko. Bestetik, Baztan bidasoan ere hainbat hitzordu zehaztu dituzte. Elizondon 7 konzentrazioa egingo da plazan. Akaballan, Kalejira gaztetxeraino eta Afari merienda autogestionatua gaztetxean. Malerrekan berriz, 5 berendu autogestionatua murala, musika jokoak eta marrazkiak Donestebeko eskolako estalpean. 7 elkartaratzea egingo da Donestebeko biribilgunean. Bortziriari dagokionez, eguerdiko 12 konzentrazioa Arantzako plazan, ordu batetan konzentrazioa Berako Tokione Institutoko patioan, 6 merienda, txokolatea eta jokoak Lesakako plazan, 7 herritan musika eta 8 elkartaratzea Lesaka loratuz gora borroka feminista lelopean. 6 herritan kalejira musikatu eta ekitaldia Berako merkatu plazan. Eta 7 elkartaratzea Igantziko udaletxea aintzinean, ondotik karrika itzulia musikaz girotua. Euskal emakume presoen etxeratzearen aldeko eta espetxe sistema patriarkalaren aurkako elkarretaratzea Iruñean.
Martxoaren 8 bezpera egunean atzo Euskal Emakume presoen egoera salatzeko elkartaratzea egin du sare herritarrak Nafarroko Parlamentuaren aintzinaldean. Izan ere emakume presoak izateagatik urte luzetan are bakartuago eta are urrunduago egon izan dira sistema patriarkalaren adierazle garbienetakoa den kartzela sisteman zigor krudelako bat jasanez. Sarek emandako datuen arabera, oraindik 16 emakumezko preso daude Euskal Herritik kanpo eta horietatik 4 bakartuak kiderik gabe. Sistema patriarkalaren adierazle garbienetakoa den kartzela sistema zigor krudelago bat jasanez. 16 emakumezko preso daude Euskal Herritik kanpo, 4 Frantziar estatuan eta 12 Espainiar estatuan, horietatik 4 bakartuak kiderik gabe. Honetaz gain, Euskal Emakume presoak zigor gehigarria dute. Honen ondorioz eta emakumeentzako izendatuta dauden espetxeen eskazia dela eta Euskal Emakume presoen gerturatzea eta batzea gizonezkoa baino zailagoa da. Espetxean Euskal preso bizi duten salbuespen egoerari, masifikazioari urruntze politikari, osasun arreta eskasari, isolamenduari eta maiz jasan behar dituzten bortxa eta humilazio tratuei emakume izatearen konponente sexista gehitzen zaizkio. Emakume presoak etxerako bidean. 39 gizonek Nafarroako Berdintasunerako Institutuaren noski programa hasi dute. Erakundeak 15 parte hartzailerentzako ikastaro bat aurre ikusten zuen, baina eskaerari erantzuteko eskaintza zabaldu du. Guztira 39 gizonek Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren noski programa martxoan hasi dute. Hasieran 15 personako talde bat osatzea aurre ikusi zuten, baina harrera dela eta 46 izen emate, erakundeak beste 24 kidenentzako bigarren ikastaro bat sustatu du. Eba Isturiz, Nafarroko Berdintasun Institutuko zuzendari gerenteak parte hartu zuen lehenbiziko saioa irekieran. Ekitaldian parte hartu zutenei eskerrak eman zizkien gizonezkoaren identitatea bizitzeko beste modu batzuei buruzko prestakuntza eta hausnarketa proposamenagatik. Emakumekiko berdintasunezkoagoa baita. Halaber, ikaskuntzek eta kontzientzia hartzeak bere ingurunetan eragina izango dutela iragarri zuen eta eragin biderkatzailea izango dutela. Era berean gogorazi die programa honen helburua berdintasunezko harremana dela eta haien bizitzarekiko harremana norberaren interesak, nahiak eta beharrak dituzten persona autonomoak diren aldetik. Gizonak sujetu aktiboak zarete berdintasunezko gizarte eredua lortzeko. Guk bezala inertziak dituzue eta hemen galdera sortetara gonbidatzen zaituztegu konzeptu tradizionala emakumeenganako desberdintasunak eta indarkeriak mantentzen laguntzen duena. Isturizek azpimarratu duenez, programa hau ez da hainbeste parte hartzaileen bizitza hobetzeko, baizik eta emakumeen aurkako indarkeriaren eta haiei eragiten dieten desberdintasunen gaitzespenean oinarritutako maskulinotasuna garatzeko, etika, zaintza, sensibilitatea eta elkartasuna baliotsiz. Iazko proiektu pilotuaren ondoren, 13 gizonezko etengabeko asistentziarekin institutuak doikuntza sartu ditu aurtengo saiotarako ordu eta erdiko iraupenetik 3 ordukoetara, 24 ordu guztira. 8 saio izango dira eta martxotik abendura bitartean izango dira hilean behin. 2 talde sortu dira, bata aurretik berdintasunezko maskulinitatean taldetan esperientziarik ez duten personena eta bestea sensibilizatuagoa, 2021ko edizioko parte hartzaileekin. Bertaratutakoen artean ikasleak erretiratuak askotariko lanbidetakoak daude, kamioi gidaria, ingenieritza, igeriketako monitorea, irakasleak, hezitzaileak, atezainak, margolariak, osasun teknikariak, auditoriak eta bar. Nik uste dut ere, ateratzen dugu barnetik ere pizka sentimentuak eta kapaz gara gehiago azaltzeko barruan duguna, ez? Batzuetan ez da erreza eta badirudi gizonok izan behar gara indartsua ez dakiz ere eta azken gakoa persona gara eta persona bezala denetako gauzak daukagu barruan, ez? Nafarroako ostalaritzaren historia emakume kontatua, argazkiak eta testigantzak biltzen dituen omenaldi erakusketa ireki da Kondestablen. 20 estudio irudik eta 40 etxe argazkik osatzen dute gaurtik aintzinera Kondestablen ikusgai dagoen Nafarroko ostalaritzaren historia emakume kontatua erakusketa.
Argazkiek 22 eta 75 urte bitarteko 25 emakume ostalariren eguneroko bizitza islatzen dute. Emakume horiek guztiak jardunean daude eta askotariko negozioak dituzte. Hala nola mendiko benta bat edo gaueko aisialdi taberna bat. Nafarroko ostalaritza enpresa txikien elkarteak ANAPEP egin eta Iruñako udalak jaso duen proposamena da eta apirilaren 19 bitarte egonen da ikusgai. Atzo goizen Iruñako alkateak eta Maria Ángeles Rodríguez ANAPeko lehendakariak eta Paz Fernández Nafarroko Gobernuko Turismo Marketing Zerbitzuko zuzendariak aurkeztu dute erakusketa. Zeina martxoaren 8 ospakizunaren barruan baitago eta ostalaritzan bizitza eman duten emakume guztiei omenaldia egin nahi baitie. Irudiek azpimarratzen dute emakumeak ere ostalaritzaren historiaren parte direla maila guztietan, hala nola establezimentuak kudeatzean, garbiketa lanetan, negozioen jabetzan eta zuen maneioan, askotan gizonezkoen irudiek ikusezin bihurtu dituzten lanetan. Gerentek, somelierrak, zerbitzariak, sukaldariak edo jabeak ziren edo diren arren, nagusi aldago galderari aurre egiten jarraitzen dute. Horregatik haien gogo eta jasotzeko argazkiekin batera haien testigantzak, gainditze istorioak eta ostalaritzaren emandako bizitzak agertzen dira. Sektore horretan aritzen diren emakume guztiei omenaldia egin nahian. Erakusketa apirilaren 19 bitarte ikusten alko da Kondestableren jauregiko patioan astelehenetik larun batera. Emakumearen argazki referentetan, pixka bat nahi dena da pixka bat bere bizitza, bere esperientzia, eta urte pasala, lako jardura izan duten bakotxak bere herrian eta bakotxak bere negozioan. Hori, ANAPetik eskatu zakuten, berria presegungo ginen hemen egoteko, erakusketa nahi egin eta zenolako erakusketa izan bertzen gainera zakarrik hemen Kondestablen, baizik eta zela bertze herrietara eta horrela, eta ANAPetik dituzten, zidea ona izaik eta metxe gode. Plasmatzen da pixka bat, gure bizitza, pixka bat bisibilitatea eman bat erakusketa honez. Beti gaude, beti lanean, bakotxa bere negozioetan, baina ez gara emakumeak garenok ez gara sobera bizibleak. Hori, bisibilitasuna eman bat dute, eta argazkiak oso bolitak dira, Nafarroako gobernuak Ukrainan larrialdia hartatzeko zentro bat abian jarri du. Iruñeko migrazio politiketako zuzendaritza nagusiaren bulegoko talde batek Ukrainako pertsonen arreta koordinatuko du gaurtik aurrera, baita babeslekuari eta asiloari laguntzeko eskaintzak eta beste ekimen batzuk ere. 844-2-1-7 telefonoaren eta emergencia.ukrania@navarra.es helbide elektronikoaren bidez. Nafarroko gobernuak Ukrainian larrialdia hartatzeko eta koordinatzeko zentro bat jarri du Iruñako Orriaga etorbidean. Krisi humanitario hau gure erkidegoan sortzen ari den eskaerak asetzeko eta koordinatzeko. Larrialdi zentro hontako lantaldea 3 pertsonak osatzen dute, 2 teknikari eta administrari bat, eta Nafarroko gobernuko migrazio politiketako zuzendaritzak Iruñako Orriaga etorbidean duen egoitzan premia horiek hartatuko dituzte. Interesatuekin bide hauek erabil ditzakete zentroarekin harremanetan paratzeko. 844-42-19-71 telefonoa, 620-06-36-62 telefono WhatsAppez eta emergencia.ukrania@navarra.es helbide elektronikola. Modu horretan zentro honek informazio, arreta eta babesleku eta asilorako laguntza eskainiko die Ukrainian bizi ziren eta gerra gatazkaren ondorioz etxea utzi behar izan duten eta dagoeneko foru komunitatean dauden personei. Halaber bulegoak informazio eta laguntza eskainiko die Ukrainiar jatorriko Nafarra herritarrei, lagunak, senideak eta ahaideak hartzen ari direnei, eta Nafarroan bat-batean antolatzen ari diren bizilagunen laguntza, ostatu eta harrera eskaintza ugari koordinatuko ditu.
Herritar interesatuei laguntza eta arreta eskaintzeaz gain zentroaren helburua da batez ere informazioa partekatzea eta beharrezko eragilengan bideratzea, baliabideak edo ekimenak ez bikoiztea eta trebatutako edo kualifikatutako pertsonak harremanetan paratzea. Horrekin batera baliabide hau prestatuko da, oinarrizko gaiak hartatzeko egoera bat aurreikusita iristen diren haurrak eskolatzeko, ostatu edo etxe bizitzetarako sarbidea izateko, oinarrizko gizarte zerbitzuak eskuratzeko eta beste hainbat premia hartatzeko. Lehen gatazka egun hauetan zeharrain zenbait larrialdi zerbitzu prestatu dira jada lehen 33 lagunentzat, horietako 17 adin txikikoak, Ukrainiatik etorri eta dagoeneko foru komunitatean daudenak, baina baliteke iritsitako gehiago egotea eta guk horren berri ez izatea, ondorioz, funtsezkoa da gizarte oso animatzea koordinazio zentro honekin harremanetan jar dadin osasun hezkuntza eta laguntza arloan beharrezkoak diren premia guztiak hartatu ahal izatearren. Lurralde kohesioak pertsona bakoitzeko 900 euroko diru laguntza emango du salgaien eta bidaiarien errepideko garraioko gidarientzako den hasierako lanbide gaitasun ziurtagiria ikastarorako. Ekimena 300.000 eurokoa da eta sektorean belaunaldien berrikuntza bultzatzea du helburu. Lurralde kohesiorako departamentoak pertsona bakoitzeko 900 euroko diru laguntza emanen du salgaiak eta ibilgailuak errepidez garraiatzen dituzten ibilgailu jakin batzuetako gidariek ikastaroak egin ditzaten. Prestakuntza horren bidez eskatutako hasierako kualifikazioa egiaztatzen duen lanbide gaitasun ziurtagiria KAP lortuko dute. Ekimena 300.000 eurokoa da eta sektorean belaunaldi berrikuntza sustatzea du helburu. Nafarroko gobernuak aurreikusi du 350 gidarik jaso ahal izango dutela laguntza hori, errepideko garraioaren sektoreko profesionalen eskasia arintzeko. Garraio eta mugikortasun jasangarriaren zuzendaritza nagusiak 2. urtez segidan jarri du martxan deialdi hau. Iaz 235 pertsonak jaso zuten laguntza hoien lehen deialdia. Nabarmentzekoa da ikastaronen batez besteko kostua 1.400 eurokoa dela eta beraz, diru laguntzaren zenbatekoaren 74%a emango dela. Errepideko garraioaren sektoreari laguntzeko ekintzen garapenaren kokatzen da ekimena eta prestakuntza enplegua eta errepideko garraio osoaren jarduera sustatzea du helburu. Horrela enplegua sortzea edo hobetzea sustatzeaz gain gidarien eskaintza zabaltzen da garraio enpresen eskariari erantzuteko, hasierako kualifikazio lortzearen kostu ekonomikoa murrizten baita. Nafarroako gobernuak eta topaguneak Nafarroan Euskaraldia proiektua sustatzeko lankidetza hitzarmena berritu dute. Hitzez ekiteko garaia lelopean Nafarroako foru komunitatean Euskararen erabilera soziala sustatzea du helburu programak. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak eta Oskar Zapata Nafarroko Euskaltzalen topaguneko zuzendariak lankidetza hitzarmena berritu dute. Nafarroan Euskaraldia 2022 ospatzeko. Gizarte eta nazioarteko agente ezberdinen arteko baterako lanetik datorren ekimenaren helburua da euskararen erabilera sustatzea eta bere erabilera hedatzeko jarrerak aktibatu ahal izatea, arreta gune izanik herritarren ohitura linguistikoak. Hitzarmena 155.000 eurorekin hornitu da, hoiek bideratuko dira programa koordinatu eta hedatzera, sustapen eta sensibilizazio ekintzetara, ekitaldi publikoetara eta sustapen jardueretara erakundetan zein udalerrietan. Kontseilariak aipatu du izenpetze ekitaldian euskara dela batez ere komunikaziorako bizirik dagoen tresna eta erantsi du horregatik hiztun berriekiko gure konpromisoa defendatzen dugun bezala, haien ospea eta sustapena bultzatze aldera egunero lanean babesten ditugu euskaraldia bezalako ekimenain garrantzitsuak. Proiektu honekin herritarrek frogatzen digute ekintza kolektiboak topiko interesatuak gainditu eta aukeren zein balioen mundu bat zabaltzeko ahalmena duela hizkuntzaren inguruan azpimarratu du. Bestetik Oskar Zapatak gogorarazi du euskaraldiaren helburu nagusia dela euskararen erabilera hedatzea herritarren ohitura linguistikoak aldatuz eta aipatu du aurtengo leloa hizpide izatean hitzez ekiteko garaia dela eta unea heldu dela kaleak ala nola plazak betetzeko euskeraz hitz egitea errazago izan dadin. Ilusioz, erantzunkizunez gogotsu eta zirraraz. Amaitzeko lankidetza aldarrikatu du, bermatze aldera, ahobizi eta belarri prest direnek aukera berria dituztela,
Auzoz auzo, herriz herri eta arigunez arigune. Bosquecillo kalea berrurbanizatzeko obrek 1,1 milioi euroko kostua izango dute. Kaleak plataforma bakarra izango du espailorik gabe modulazio desberdineko harrizko zoladura batekin. Iruñako udaleko tokiko gobernu batzarrak atzoko bilkuran Bosquecillo kalea berrurbanizatzeko obren esleipena onartu du. 1.002.382 euroko zenbatekoan. Lakuntza Hermanos SL enpresari. Obrak hasiera batean 1.377.000 euroan lizitatu ziren eta 220 eguneko iraupena izango dute. Lanei esker kaleko espaloiak kendu ahal izango dira eta 10 metroko zabalerako plataforma bakarra izango da. Bidea Takonera parkearekin eta basotxoarekin lotuko duena. Hori egiteko tamaina desberdinetako harrik kalkarenita erabiliko da. Kalearen ardatzean euri uren baldintza berriak egingo dira, alboetan egin beharrean, orain arte bezala eta dauden 11 farolak kokatuko dira. San Ferminen makulu motakoak, ondoko parketako elementu apaingarrien batasuna mantentzeko. Gainera, 3 egonleku berri sortuko dira eta hainbat hiri-altzari gehituko dira, bankuak eta ulkiak, iturri bat eta paperontziak kalean zehar. Egonaldiak San Nikolas atearen aurrean eta kalearen muturretan egingo dira, bata Navas de Tolosa kaletik hurbil dagoen oinezkoentzako pasabidearen ondoan eta bertzea Gipuzko etorbidearen espaloitik gertu. Obrek barne hartuko dute lehendik dagoen bidegorria aldatzea. Nafarroako artxibo garaikideak emakumeen artxiboa kanpaina abiarazi du. Emakumeen memoriaren kontserbazioa errazteko ekimena da. Nafarroko artxibo garaikideak emakumeen artxiboak kanpaina aurkeztu du. Emakumeen erakunde, elkarte eta kolektiboen memoria konserbatzearen aldeko deia. Martxoaren 8arekin emakumearen nazioarteko egunarekin bat egin duena. Ekimenak dokumentu funts personalak edo emakumeen erakundenak ematea bultzatu nahi dute. Egungo gizarte nafarraren eraketari eta gaur egun ditugun eskubideen sendotzeari egiten dioten ekarpenaren lekuko. Gaur egun dokumentu funts berrien doaintza pribatuen 12% baino ez datoz emakumeen profesional kolektibo edo elkartetatik. Era berean erakundeak gogorazi du bere webgunean emakumeen eta dokumentuen proiektua eskuragarri dagoela. Proiektu horrek testu batzuen bidez gaur egungo Nafarroko emakumeen lan egoera soziala, ekonomikoa edo politikoa aztertzeko eta ikertzeko dokumentu iturriak ezagutarazten ditu. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko beste behin zuen arretagatik.